Gure azkenengo postre da txokolate eta koko trufak. Txokolatea beharren, txokolaterik ez dauka, trampa txiki ba, kakao hau erabiliko du bakarrik. Baina hobeto, txokolatea baino. Bai. Azkenean, honek ez dauka koiperik ez, eta kakaoa... Koiperik gabekoa. Koiperik gabekoa. Eta azukrerik ez dugu erabiliko. Azukre guztia datia daukate. Zabakizu datiak azukre pila daukatela. Bai. Fruta lehorretatik izango zen. Azukre gehien daukana. Gehiena daukana, bai. Orduan, neurrian jan behar da, eta baino bai egia zan azukre gabeko postreak egiteko aukera ematen diola. Bai, honei izango da hoxe, ezurra kendu, eta jarriko ditugu 3 minutu hor daukatula berua, eta hemen botako ditugu labanakin. Bai, labanakin. Eta 3 minutu ziko ditugu hor hidratatzen pixka. Eta ero izango da, gaur dana prozesatua doa, gaur dana birrinduta doa. Ingo du koko pixkatekin, hemen daukat fruitu lehorrak, olako mix bat, pixka dauka arbendola, intxaurrak, kuia hasiak, kilure hasiak, horrekin birrindu, eta noski, kakao hautza eta kokoarekin, eta ero kanpotik ere bilduko ditugu batzuk txuriak eta besteak beltzak. Baina hori, geroxeo. Badago ez? Hau esandakoa, urrepeletan, gero iragazingo dugu 3 minutu. Bale, honek 3 minutu pasa dira. Eta ingo duna hori iragazi. Eta dugu pixkat ura joaten. Badaude batzuk, hauek egizan nahiko fresko zeuden, Batzuk geratzen dira, saltzen dituzten batzuk oso lehorra jateko be zaiak, honek ona dira, egizan, lagun bat daukadate marrokiara, eta bera daukaulako denda bat, eta bertan saltzen ditu, bertatik ekarritakoak, eta oso ona dira. Aldea dago, eta freskoa direna dira. Lauko jaraka da, kakao hautza. Ezan bezala, kakao hautza erosten jute zatenean, badaudean kakao batzuk direnak txokolate, edateko txokolate ireko. Horrek ez dute balio, hori daukate irina, azukrea, eta ez da izer. Bilatu behar duzue, kakaoa euneko utza dena. Hori da. Eta gainera, albalimada gaina koipeak enduta, Bai, desgrasatu, hori saltzen dute, gaina badaude. Ez du markarik esango, baina... Manteka hori ez dugu behar ezertarako. Eta ezin dutena kakaorik hartu, algarroba hautzarekin be, egin aldau. Bai. Esan. Bakarrikain, algarroba hautza ez da imikatza, eta orduan gozo gutxiago behar izaten du, Bai. 3, naztu inaiz, ja, 3, 6 zien, 5, ogon, etxe, 6. Eta hau erabiliko dugu, esan bezala, geringo dituguna da, batzuk txurik ateako dira, eta bestak beltzako marroiak. Ez baina kakaoa nabira, gaur egun gero eta, jente aurpila daude, alergikin eta algarroana, ez da berdina, baina... Negi algarroba asko gustatzen zait, Eta badago jente da, Silvana modun gehiago gustatzen zait algarroba. Bai, kakaoen algarroba asko gustatzen zait. Eta hor egiten denean kakao krema behin egin genuen baitere, hori algarrobarekin eginda, nei algarroba krema hori, kakaora baina gehiago gustatzen zait. Nik iloba izan nuen, unai ez dinzuela, eta algarroekin dauitu egiten za, eta daneti dago, badauzkate olako kremak eta bokaioak eta iteko, eta daneti. Bale, orain, dena birrindu, eta ingo zaigu olako ore itxaskor bat, eta ero bola batzuk atalako ditugu, eta hemen dipasako ditugu. Lagundin barko dugu pixkat. Eta ikusten bau, lehorra dagoela, honi be, ni bezalako gozosale batek, esti pixka botako zion, baina ur pixka bota diogu. Eta, bau izan daiteke, baina neurrian bebai, postre gozo bat. Hori da, betikoa, neurrian. Claro, jente ez da, hau osasuntzua da, eta venga, dozena bat. Ez. Neurrian beti ere. Eta gero, hartu behar dugu kontutan, korputza, gizakia dala bizidun bat ohitura eta oso lotuta dagoena. Orduan, gu ohitzen balima asko jatera eta gozo asko jatera, beti ere horretarako joera aukiko dugu. Baina ohitzen balima da gutxiago jaten gozua, eta segun ze gozo mota ere ohitu egiten gara, eta berdin disfrutatzen dugu. Niri kafiakin gertatu zaitu hori. Ni hori norbaitek, nahi gabe, makinak bateatzen dizute, ez da kafia, baina Eta astu egin bazaio, eskatu dio norbait azukrea, azukrea dakatela. Ezin dut hartu. Ohitu naiz kafea azukerre gabe hartzen,
eta azukrekin atatzen diatenean, iruditzen zait? Ohitura kontua da, eta behin ohitzen garenean, errez egiten da. Hori bona daukago gizakiek, ez? Danetara moldatzen gara. Bai. Bati bat beharra dagoenean, eta asmo zendua egoten denean. Motivazio importante bat, eta asmoa hauela egin behar dut. Motivazio oso importantea da. Oso. Eta askotan ez da, konsultan ere, ez dugula bakarrik lan egiten sukaldaritzarekin, baitere psikologi lanak edo pixkatxe bat motivazioa lantzen, hor motivazio ariketak izaten ditugu baitere egiteko, pixka coaching lanak ere. Bai, zenik hor, betxo laguna dauzkat, dietan jartzen dituztenak, eta derrigortuta doaz. Eta nik uste hor lan psikologikoa gehiago dagoela, egin beharra, ikuste dute behar badagoela, baina motibatzea behar dute. Motivazio lan handia inberra izaten deu, eta hori, coaching lanak, azkenean, jakitea, motivatu pertsonari eta motivazioa garbi dagoenean gozak erra ez egiten dira eta disfrutatzen. Bueno. Bai, bestela, joan inberzegu hemen ordutxoa da. Bale, orduan oin, hemen komeni dala, koiara pare bat busti, ateatzeko. Bai. Eta, bueno, gero, gutxi gara, olako zerbait bola batzuk eratera. Eta, batzuk egin goitu kokotik. Beste koiera tutziko izut. Vale, eta pasatu. Buelta batzuk emaiezu hortik. Bai, eta nun ze plateretan jarriko ditu? Hemen txe? Vale. Eta hauek goixe. Bai, hala pasatu eta atera. Japa. Bueno, hala, zu ustez. Lehenengo kokoskoakin, lehenengo horre beltzak egin. Horrek hartu du horrek, kakao pila. Bai. Kakao marabillau. Baina, esan dakoa horra, kakao horrek ez dauka inunga, bueno, Silvana, nik uste dut eskukin? Uste jaso? Eskukin hobetu ingo dugula, bai, usten dizu. Etxian gaude. Bai, eske bestela... Bai, bestela, ez. Iru eta iru. Bale. Iru eta iru nahiko, ez? Eta Silvana, bota iezu. Zure telefona, berriro. Bai, 6 zazpi bat, 6 bat, bat bederatzi. Silvana Uegun, edo zein dudatako, errezetak, gomendioak. Bai, bueno. Azkenian jenderi laguntzia pixkatxo bat, bere dieta horrekatzen, gaixotasuna balimadaka jakitian nola jan behar duen. Eta aldala, gaixo egon baino lehenago junt. Bai, hori bai. Nik uste dut hor, Gero eta jende gehiago, Osa, leheno igual bai izatezan, ja jendia gehiago zagoenean, baino jende asko etortzen da, pixka nahi dut orekatu, ikusten dut ez duela oso ondo jaten, igual ordutegi aldaketarekin oso geski ditut nire ohiturak, eta hola, gero eta jende gehiago etortzen da, pixkat, hori. Gero eta konstiento geralako, janaria importantea dela, eta... Kosta da, baina jende ari da, Bai. Hasi da etortzen. Ja, kultura handia dago, bai. Bai. Zema goaz? Pues ja, bakoitzetik iru bai. Gutxinez. Pasatzena da platero oso zikin jauti dut. Bai, ingo duna, bello, lau ingo ditut, eta eroin plater baten nik eskuak garbi dauzkadala. Platertxo baten, jarriko ditut. Eta, bueno, gaur indizu egun, platerak indizkizu eguna goi mailakoa dira, Hau da, afari elegante bat iteko, Bai, eta hau, hori, telebista horrian kapritxoren bat emateko, ezta? Ezta? Baina bat, Olakoak jan aldituzue bi. Bi. Ez hartu eta olako platerka jan, esan ba? Ez da pentsaure, Hau Silvana Uegunek esan du oso gomendagarri oso osasuntxo dala, txokolate eta kokotrufak oso nahi dela. Hau grabatuta gelditzen da eta emisio hau, ez nahi duna Facebooken ikusileik ez da, nik ez duzan, plater guztia, bale? Venga. Nik horren hau platuko. Nik okozkoa. A ber. Hone ja koko zaporea dauka. Ze kokoa bota diogu. Eta azukreik gehiago ez du behar. Gozo dago, Oso goio daude, Zigor? Bai. Oso ona. Oso ona. Artizatzu gara. Benetan, ez da ondo guk esatea, baina agian telebistako sukaldari honenak.